ari dira. Hiru alderdiak Euskal Herria Bilduk ordezkatzen duelako aldaketarako proiektua, politika egiteko beste eredu bat, justizia soziala ardatz jartzen duen eredua, gure herriaren burujabetza osoa helburu duen eredua. Planteatzen ari gara ezkerreko politika bat, baloreak dauzkan politika bat. Eta horretarako independentzia behar dugu. Independentzia behar dugu guk hartzeko gure erabakiak.